Bueno, gaur aurkezten dugun programazio 2023ko jaixena da, bai herriko jaixek eta auzo desberdinetako jaixena be bai. Programazio hau Zaldibarko elkarte guztixekin elkarlanien eineko programazio bada da, betiko moduen eskerrak aurei parte hartze gaitik. Gogoratzie be, jaixetan ez dugu lehon hartuko erasorik, jaixek dano gozatzeko diezen egune diezelako. Eta Zaldibarko dalan partetik, jai zoriontsuak herritar guztixen dako. Jai batzordien izenien, da jaixe badauz betiko parte hartzen diezen gauza, jente asko parte hartzen da bezenak, solomuek eta sardinadie, rokontzertu badeko guz, eta danetariko egitarau edeko. Parte hartzaile da, adin guztixetarako ekintza desberdine deko guz, bai egunez eta bai gabaz, eta espero dugune da herritar guztixek disfrutatzie jaixetaz. Urten salduak 50. urtena egiten dau, eta jai batzordetik proposatu zen salduak kirol elkarteak botatzie txupinazu eta lehendakari moduen baneritoka bata. Da oso posik. Ni beti esaot, salduako kide moduen, beti esaot, 50 urte ez diela egiten holan porolan, da eskerrak emon, 50 urte hauetan salduan lan egin duten guztiei, sortzaileetatik azkenetara.